Eskerrik asko tortegarren, esan dutzu da modure. Lehenengo eta baina adierazi nahi dutena da neure esker ona Bizkai Burubatzarreko presidentelez eta Bizkai Burubatzarran izenean Karmele Tubilak azkenengo urtietan bai Santurtziko zinegotzilez eta zelan ez azkenengo ia 3 urtietan alkatelez indaben bete bierra eta eginkizune gaitxik. Bere konpromisue erabatekue izen da eta bere lana oso zendu eta tinkue izen da beti Euskadiren alde eta zelan ez Santurtziko hiritarguaren alde. Beraz, barriro dinot, neure esker ona adirazi nahi dut bihotzez. Beste alde batetik, beran kargue ustearen arrazoiak, nik ez naz haratago jungo, berak emondu itxun arrazoiek berretziz, eta onartuz eta errespetatuz, zelan ez, eta argi azaldu dabena izen da, bere bitxartez Eusko Alderdi Jeltzalean kalterako urratzak emoten ebizela beste alderdi batzuk, eta nik bai adierazi nahi dutena da, bere eskuzabaltasune eta eskerrak emon eskuzabaltasun hori gaitxik. Eta hortik aurrera, garrantzitsuena, Santurtziko gobernagarritasune zelan burutuko dan, Edorta Rodrigo hartuko dau alkate lana, funtzio lana, eta gu gaurdanik hasitxe gauz, bai Santurtziko Eusko Alderdi Jeltzalean bitxartez, eta zelan ez Bizkai Burubatzarran bitxartez, aldanik eta bizkorren pertsona bat izendatzeko, proposatzeko, udalbatzak, Santurtziko udalbatzak aukeratue izen da izen, eta hemendik eta datorren urteko hauteskundiek arte, udal eta foru hauteskundiek arte, alkate lanak bete dagizan.